Gaur, urriaren 8an, zor ilegitimoaren nazioarteko eguna ospatzen dugu. Egun honekin bat eginez, ELA sindikatuak bere aldarrikapena kalera atera du. Guk salatzen duguna da, zor guztiak ez direla ordaindu behar, aztertu behar dela zilegia dena eta zilegia ez dena, eta zilegia ez den zorra ez dela ordaindu behar. ELA azaldu duenez, azken urteetan, zor publikoa zergatik handitu den aztertu behar da lehenengo. Eta egoera ulertzeko adibideak ere eman ditu. Horrela azaldu duenez, 2012an Espainiako gobernuak 40.000 milioi euro eman zion bankari, eta ondorioz, kopuru bereko defizita eta zor publikoa sortu zituen. Orain, ordaindu beharrekoa. Zor ilegitimoaren nazioarteko egunean, ELAk herri erakundei gardentasun osoa eskatu die, bai eta herri auditoriak martxan jartzeko ere. Auditoritza prozesuak martxan jarri behar direla, eta prozesu horien ondorioz erabaki behar da ze zorra den zilegia eta ze parte ez den zilegia. Dena dela, ELA sindikatuak haratago eraman ditu bere aldarrikapenak, eta jendearen behar izanak erantzungo dituen politiken beharra aldarrikatu du. Bidezkoak ez diren politika hauek, politika no liberal hauek, aurrekontu politikak, zergetan, naturaren inguruan dauden politika guztiak, azkenan, sistema kapitalistak aplikatzen dituen politikak aldatu behar dira.